Kaikua. Su txikian eta poliki egiten diren gisatuak mugitzeko erabiltzen den egurrezko goilara horietako bat eskutan, imaginatzen nuen aitatxi astelenetik ostiralera, lapiko erraldoi bateko esneari eraginez. Goilara, lapikoa bezain erraldoi, bi eskuekin hartzen irudikatzen nuen, eskailera bateko azken koxkan igota, lapiko barrukoa erlojuaren orratzen norantzan mugitzen. Kaikun egiten zuen lan. Nonbait guretzat Donostiako Disneyland zenetik hurbil, Eureka Zientzia Museotik hurbil. Aitatxik egindako jaurtak eta esnea egoten ziren beti etxean, eta horiek ziren ere telebistan gehien iragartzen zituztenak. Nire memoriak, egin beharreko galbaelanak eginda, esaten dit txikitako iragarki famatuenak zirela Kaikurenak, Iberdrolakoekin batera. Amatxi, esaten nion, zuk zer nahiago duzu, Kaiku ala Iberdrola? Eta barrezka berak erantzun, ez zutela zerikusirik. Baina niri erantzun horrek ez zidan balio, eta Iberdrola hautatuko zuen kezkaz insistitzen nuen beti. Berak Kaiku erantzuten zidan arte. Antza, bi iragarkiotan saldu nahi zutenak ez zuen halako loturarik, eta aitatxik bere lanean ere ez zion bueltarik ematen lapiko erraldoiaren barneko esneari. Urte asko pasa ziren amatxiri galdera rekurrente hura egiten nionetik Kaikua zertzen jakin nuen arte. 15 bat agian. Hala deskribatu zion Kaikua Fermin Leizaola etnografoak Kristina Berasaini. Honek 2024an Berrian egindako elkarrizketan. Euskal Herrian bakarrik aurkitu daitekeen pieza da Kaikua, bakana. Euskal Herriarenak propio diren piezak dira, gure kultura bakana baita. Objektu monoxiloa da, pieza bakarrekoa, urkiz egindakoa. Ardatza makurtua duena, ardiak jestean hanken artean sartzeko. Estetikoki ederra da eta behatz bakar batekin har daiteke eskulekutik orekari eutsiz. Esnarria sartu eta berehala irakiten du esneak, mikrouin labean baino azkarrago. Sortzen duen erreakzio termikoa horren handia da, harriak burbulen artean lebitatzen baitu. Orduak eman ditzaket Kaikuez hitz egiten. Esnarri, esnearri, eznarri, kaikuarri edo txukunarri. Esnea berotu edo egosteko harria. Hortxe gure mamiaren errezapore berezituaren jatorria. Funtsezko osagarria izan da Kaikua aspalditik Euskal Herriko artzainendako. Beranduenez, 12. mendean hasi ziren esnea biltzeko bi giderreko ontzia erabiltzen. Amaiurko gazteluko indusketa arkeologikoetan ere topatu zuten bat. Euskal Herriko 50 objektu ikonikoren istorioak biltzen dituen, hemendik liburuan, irakurri daitekeenaren arabera, Kaikuaren inguruko lekukotasuna ziurraski eskualdeko lehena, topa daiteke Nafarroako Antxo 6. azkarra erregeak agindu, eta 1187. urtean argitaratutako itun zaharrean. Irudi bat da. Birkide deuna agertzen da behi bat jesten, Kaiku bat behiaren errapearen azpian eta beste bi sainduaren atzean. Esnea gorde eta egosteko ontzia ez da ordudanik bat ere aldatu. Batetik itxura estetiko bereziagatik, baina batez ere zinez praktikoa delako. Sortu zenetik dago Kaikua jesteko urrats guztiak ongi egiteko pentsatua. Esnea hartu, kontserbatu eta eraldatzeko. Urki bloke bakarrean zizelkatzen da ontzia, eta hauexek dira horretarako behar diren tresnak. Tornua edo aulkia, arotz konpasa, aizkora, zizela, daratulua, errakia eta lixa. Arina eta zizelkatzen erraza izateaz gain, Euskal Oihanetan ugaria da urkia. Eta hain zuzen ere, arina bezain sendoa izateagatik da erraza garraiatzea. Egunero erabilita ere, ezpaitago hausteko arrisku handirik. Urkiak, ardi edo behi esnea hartzen duenean ere, ez du ezetasunik xurgatzen. Nolanahi ere, gutxi batzuk dira, egun zurezko Kaikuak erabiltzen dituzten nekazariak.
baserri modernoen beharrei begira metala hobesten baita. Ontziari eta esneki markari bezala, janzki bati ere ematen dio izena kaikuak. Egun, baserritarrez janzten garela diogunean erabiltzen dugun artilezko jakaz ari naiz. Garaian arrunta zena, 20. mendeaz geroztik erabili izan da folklore janzki gisa, jai giroan. Orain, modako arropa bihurtu dute zenbait markak, dantzan.eu atariak jasotzen duenez. Hori dena gutxi balitz, hitzak badu beste funtzio nabarmen bat. Iraintzeko ere balio du. Entzun duzun hau Euskal Herriko historia 100 objektutan podcastaren atal bat izan da. Euskal Wikilarien kultura elkartearen proiektua berriarekin elkarlanean ekoitzia. Kaiku asko daude Euskal Herriko museoetan eta bilduma nabarmena dago Gordailuan, Irunen. Atal honen gidoia Amets Arangurenena da eta Intza Alkainen ahotsean entzun duzu. Sintonia eta soinuteria Nagore Etxabe Antuxunak egin du. Informazio gehiago 100objektu.eus webgunean.